Arratzaldeon lagunok, hemen hasten da txorienez sasoi honean. Jaione Maiz Kurna eta Zigor Iturretarekin, arratzaldeko basuen tarte goxo hau gozatzeko asmotan. Bai, ulertua. Ulertua. A ber, eta gainera hainbar dizugun errezeta, mundiala da, kostatu zait berrio lortzea, errezeta galduta neukan, baina bai, berreskuratu dut, eta zuentzako zuzenean. Hori bai, batzuk azarratu itzaizkit. Eta hori zaizkit, hau galdetzen da bakoitzei gero pixkat informatzen egon naiz jatetxe ezberdinetan eta arategi batzuk eta nola egiten duten. Eta esan diete, Zigor, ez erakutsi ondoegi, ze bestela gero guri ez digute erosiko. Egia esan, nik egiten duan moduan nahiko landa, hasi lasai, nik uste dut hobe duzuela, jutea jatetxe horietara hau jaten, ero zeatik ez arategietara. Prestatu behar duguna, foa gainerrea onjo gainean. Eta zer ingo dugun, holan entzun da ematen du, foa, balengunia modan, plantxan ingo dugula eta hori. Ez, ingo na foa bikuit bat, hau gehiago kuit izango da, eindakua, foa garras bat ingo dugu. Eta hortarako, erabiliko duna gibel bat, ahate gibel bat, dagoeneko 2 ordu hemen kanpoan daukaguna, eta horregatik ja biguna daukagu, Hau bestela, 35 gradutan, hartu gura 35 gradutan jarri, eta usten duzue 15 minutu eta behar dugu biguntzea. Zetako gero barruan dauzkan sanak eta kentzeko. Zerekin onduko dugu hori? Gatza. Hau da piperbeltz zuria. Piperbeltz beltza. Gero intxaur muskatu pixka bat eta azukre. Neurria, hau da sekreto da... Mingain luzez izan, gorde. Bai, ez dut esango sekula, orduan 8 gramo gaz diera, 2 gramo piperbeltz zuri, 2 gramo piperbeltz, gramo erdi eskaz bat intxaur muskatu eta 4 gramo azukre, ez dut esango? Itxoin, 14 gramo terdi espeziatan. Bai, hori dena botako izkiu, 6 gramo dauzko, ia dena botako izkiu. Gero segi hau, armainak, txorrota da honba botako diogu, eta hemen dako jerez ardoa. Holako fino oitako bat. Horrekin ondu, bilduko dugu, eta gero, berez, 12 ordu behar du ontzen, baina, guk ingo dugu askarra aldera, bildu, enbasatu ingo dugu, eta labean, 75 minutu, 75 gradutara. Zeren gainean? Onjo gainean. Onjo hauek, ja onjoik ez dago, ni bintzat ez du kuadriako gaspaldi esan nien, bilatu idazue, onjoak hotza ez du maite eta onjoak ez daude. Eta hauek hotzetan izan dira. Izoztutako onjoak erabiliko ditugu, ingo ditu dana xerratan moztu, labean pixkat 11 minutu ero ingo ditut, eta gero, inda daukagunean, platerean jarriko ditugu razio bat, horren gainean tako bat, eta gero bexamela daukat hemen, gazta pixkat, esnegain pixkat, eta horrekin tapatuko dugu, eta holako berotu batea, ingo duguna da bakarrik gainerre ingo duguna. Osoplete batekin, ero labean golpe bat, 2 minutukoa, kolore pixkat, eta modu ezberdin bat hau jateko. Hala ere, modu tradizionalean ere prestatuko dugu. Hortarako, hori ogia txigortuko dugu, zagar konpotatxo bat ingo diogu, azukrearekin eta holan limoi eskaiakin. Eta aldamenian hotzian jango du, zenik uste dut, bikuita jateko modu hobena, hoxe izan dago. Hori ja bakoitza bere guzta. Lanean, lehenengo ingo dana da, gero labea behar dudanez hotze izatea, onjoak xerrata moztuko ditut, eta labean esan dako 160-170 gradutara, 10-15 bat minutu izango ditut. Atera, eta ero ja, bikuitakin jungo gara. Bale. Eta zuk boixea, zaharrak, zaure kontu. Bale. Ni nahona pentsatzen da, batek baino gehiok nahi lukeletela hemen egon zukindako errezeta hau dastatzeko. Aurrena ni. Barkatu, beti konbidate. Aurrena ni, gehozu. Egia da, ibili nahi zerotuta, nik hau ikasi nuen horrela egiten, landetan, Michel Gerard sukaldari handiaren jatetxean, eta, errezeta hau etxe barri jatetxean eman nuen, eta, zenbat, horrela saldu dugun, eta ni goratzen naiz, gibelak irekitzen genituenan, neukan, hori epeltzen, astean behin ekartzen zituzten, mai oso bat, eta haiek irekitzen, san guztiak entzen, badago beste batzuk hartzen dutela, eta gibel hori hotzetan da esne pixkatekin, eukitzen dutela, ez da izen bat ordu, eta horrekin, sanetan dagoen odola, kendu iten diote. Baina hori, azkenean, esate izuet, fuan mundua da,
Eta badaude batzuk, ez dietela ezer egin. Holan, ireki gabe, nik behar duen egin gabe, hartu piperbeltz pila bat gainetik bota, eta gero batzuk egiten dute ahate oliotan konfitatu. Beste batzuk terrinan sartu eta labean egiten dute temperatura baten ez da zenbat denbora. Daude, nik ez da zenbat modu. Bakoitzak gauzat esateizu. Bueno, nik esan duena, nik nire egingo dut, eta arekin badakit ondo ateatzen zala, orduan horrekin gatuko gara. Erki, baina bueno, geho egie da errexaldea jotzeko mikuitak eta saldu itxeiela, gaur egun. Eta gaina dauzkegu bloketan moztuta, Bai. Bueno, medai horietan edo blok osoak, hola izaten die norberak etxen maniatzeko. Bai, eta konserban baita ere, eta... Hoi da, bai, egia esan errexaldea jotzeko. Gauze da egia esan, bueno, luxuzkoa edo ere kontsideratzen dela, ez? Nahiko, bueno, prezioa ere lana dauke, atzen badauke olako aztarna luze bat, hori da. Guzen babalioen gibel batek jaione. Goza biratzen. Ni oin, egia esan, jatetxera kartze zidaten ez da, bueno, bainitzen. Baina gibel oso bat sekula, beti plantxarin izan duanen pusketa txiki batero. Eunda piko? Freskoa eroste mazu, ona, o eta mapiku euro. Bakoitza, osoa. Ez, 600 gramoko ale bat. 600 gramoko ale batek, o eta mapiku, izostua saltzen dute asko, eta izostua behondo gehatzen, gukin behar duguna, freskoa nahiteko izostua... Baina hori landu gabe. Landu gabe, bai, fresko. Hola nau. Gero dauka guk egin behar dugun prozesu guztia. Orduan, bueno, pentsa... Are eta gehiago... Hori da, bere presioa... Da, bueno, duena behar duelako. Bai, baloren jartzeazken finen. Hori da. Bueno, gaur gutxi gora bera hortaz iritzengo dugu, ez bakarrik, bueno, zigorrek izango dola ahategi bela lantzean ardura hori, hemen azaltzeko, baina guk erosiko bagenu indakoa, prozesatutakoa ja, etxan hori nola manipulatu zeren, eta pena da, hola edozin modutara moztea edo temperatura desegokintan jatea, orduan, bueno, jarrai bide batzuk edo badaude, aholku batzuk, orduan, hortaz arduratuko gea gu gaur. Bai. Lehenengo eta behin, temperatura oso garrantzitsue da. Oskaiuti zeituen esat. Ez, hori da. Oskaiutik berala aterata, bueno, hor topatuko genukena da tonalidade, zapore tonalidade ezberdinek bapaten, ez deu gustoa berdin hartuko. Eta denbora gehiegi baldin badao, oskaiutik kanpo, kanpoko temperaturan berriz, gibelan garraztasun hori geldituko litzaiguke hauan, eta ez genuke berdin disfrutatuko. Hoizen denbora, zigor, esan duzu? 10 minutu, 12 hartuko izkiot, ez utzeko netzako. Bizkor. Bale, eta gero, esan dakoa, medai horietan moztutako erosten badeu, bueno, nun hor, ez? Baina gu gero horri moztu beharko bagenu, kasu hontan truko bakarra esango nukenik, eta fidagarrina bentsa da, ontzi baten ure bero-beroa jarri, edo kaso baten, labana sartu, luzegoa, noski, atera lehortu trapu batekin eta moztu. Orduan, kontraste horrek, hau da, ategibela edo mikuita edo olako pate moduko bat edo hotza da honen, labana beroa daukegunen, esan genezake, mozte zehatza izango do, zer puskatu gabe. Hori alde batetik. Bai. Eta laban fina aldala. Badaude batzuk diela, guk erabiliko guna da, arraia irekitzeko, garbitzeko duen fino hietako bat, eta, bueno, jatetxetan nik horatzen, eskontzak eta emate genituenen, jaiona esan dugu, ziatak genion lapiko altu bat, non laban, eta 2 laban sartuta. Orduan, han sartzen genuen bat, azten ginen, mozte ginen 3 lau zerra, sartu berriro, beste atera, eta holan beti bat geneukan berua. Eta horrekin, hori da egokiena izango zen. Pinpan, gero jarri, eta eror, guk egiten genduna da, eukin mozteko, hobeto da, oskaiutik atera eta zeitu moztu, gero platerean, eta utzi pixka eta temperatzen kanpuan. Baina, bi uneia bestatera behar, oza, zure jaien esan duena, izan behar du, bere puntu hori... 20 eta 30 minutu bitarteko hortan kontsumitzea gomendatzen da, behin oskaiutik aterat denen. Eta, demagun, zerbitzatuta daukegu, maien. Bale, gero hor adituk ere jateko olako gomendio batzuk baditu zeren eta bada oiture, ogixerra hartu onako foamikuita eta arraka, Filadelfia baliz bezala. Ez. Mesedez ez. Hori da, ogin lodiera haineko zati bat klak hartu blokean jarri eta ahora zuzenen, eta hori gozatu, disfrutatu. Koskei. Hori da, Eta horre balio digu saltxitxoirako eta txorixorako ere bai. Hori guraita beti izatez bateatzen zuenen jatetxetan saltxitxoia fin moztuta da. Horako
pusketa bat, saltxitxoi hon bat. Eta koska egitea jaione, Baiet, ez izatu esango ez ez, txikle hauan itxe zaizuna. Ez, baina nahi tokatu izan duzait, aizkorak imoztutakoak bezala, oire ez, erdi puntu bat. Erdi puntu, bale. Olako zatilo dira, holan. Tira eta tira hortzakin da ezin. Bueno, gero, gezer gehiago, ogin txigorketa puntu ere, zaindu beharrekoa da, ogi gehiegi txigortuta, kenduko liguke edo eklipsatuko liguke fua hon baten zapore hori. Eta gero laguntzeko, oikona, konpota bat, abi batzu, piper beltza edo dena delakoa. Hor, gu gaina, gaur ogia, betxo, jainen, albiste bat zuretzako. Atzo gabiekin egon nintzen. Panarra okindegia. Eman diote Euskal Logian zigilua. Egita? Lortu du. Posibilio zigor betxo zer daukan. Pon. Euskal Logian zigilua. Muxu bat. Bale, segundu bat, jaione, eta ni, betxo, hemen plastikoa iriki dut, eta ingo duana da, guk hau jatetxean ja nasketa hau inde izaten gendun. Ontzi batean, behar duen, ontzeko erabiliko dena, botako du. Gatza, piperbeltz, zuria. 2 gramo. Ez esan ba, zindala esan. Piperbeltz, beltza. Beste 2. Intxaur muskatu pixka bat. Gramo erdie. Ola zen. Azukrea. Bat. Txugora. Oize sekretua. Oize sekretua. Mingain luzea. Zen mil luzea. Ez, mingain, oida bai, mingain luzea. Bale, hau listo da bene, eta hain, baitxo. Hau, esatezu, eta, baitxo. Hemen, sana hau izango zan. Ikusten da hemen ez? Hemen dago sana, ingo duena da. Hemendik moztu, eta irekitzen hasiko gara. Ez da izan behar, labana zorrotza ez da behar. Olako bat gurina emateko itako bat. Bai, deuna, saiestu behar dena gero gitxigortun gainen jartzeko. Eta oin, jungo da, holan, irekitzen, eta ikusiko du lehenengo, ja, hemen, jaion, ikuste duzu? Hemen dau, san bat, orduan, poliki, bultza eginez, irekitzen jungo gara. Sanari, aldala, sana, puskatu gabe. Eta hemen nola irekitzen den, hola jungo gara, hau, ona, eta, jak, eta bestaldera, bai, berdina. Gutxi gora era, hor ikusten dugu sana nun dagoen, eta irekitzen goa. Tak. Hau da, hola, dobladilloak ate bartzizkio. Da. Eta bi dauzka, bat holan, eta bestea holan. Osa, lehenengo san aukenduko digu, eta honen azpian beste bat dauka. Baina esate izuet, hau jatetxe eta toki askotan iten dutena urrotzetan. Zaite, egun batetik bestere ez duten izaten holan, batzuk esnearekin baita, horre, seguruenik interneten informazio badaukazuela. Eta iten dutena da, saiestu, holan ibili beharra aukentzen. Eta gero egia esan, jaten nik janditut fuago oso onak, eta san pusketakin da. Ez da, holan ez dio zapore aldatzen. Hemen bai dauka, izaten du poltsatxoa, hori berdea nola da... Behazuna edo? Hori da, hori bai kendu behar esaten da, bestela? Hori gaina, horre bai zapore garratza izango dula, ez? Baitu, oin altzatuko dut, eta ikusiko zuen, nola, hemen daun, sana. Eta, ez da inoak izan ziren, beraia izaltzen dietela ja sana kenduta, bebai, eta... Errexalde azkenen, ez? Zuk ikusi dozu, zuk segun zenbat foa iten duzun astean. Eta zenbat denbora dirua da. Bai. Eta zenbat denbora kentzei zuen honek garbitzeak, sukaldari bat eukitea egunean, ero langile bat egunero, 4 ordu izan beharrean, pixka gehiago ordaindu, eta garbiak ekarri. Hori bakutza ikusten. Ordu noain da, hori... Esan genezake kontra, poliki askatzen joan, labana horren kontra, eta tira. Eta tira, eta kendu. Bitu. Eta, honeia, hemen kanpura. Ikusi. Anak. Ximax, holan, hemen. Medikutara jolastea pixkat. Kontuz, Hor ikusi ez du meme hori? Zein? Medikuta jolastea eskatuta, 10 hilabete itxoin bueltan izango geha. Nola, bikoteak hartu eta lastana, medikutara jolastuko du, da, bai. 10 hilabete itxoin. Besterik gabe, guazen foarekin. Gero, txiste kontu gero izango ditu. Horre badaukegu eta sail berezi bat izango du txisten ingurun gaur.
foarekin bukatzeko, olako foa mikuit edo olako foa on bat daukegunen ere bai azken alden ikusi izan die entsaladatan edo errezetak badiela eta lehenengoan ni izan naiz hori goxoa dela aipatzen. Bueno, ditun arabera ez da egokie zeren eta ozpinone gure ahozapaia, gure paladar, alteratu edo, bueno, indezakena da hori, pixkat, hola gora beran jarri eta ez genuke merezidun bezala gozatuko onako. Stalingo zigula igual, ez? Pixkata, ni gustatu. Alteratuz gero azkenen, bueno, izaten da, ez? Zehose fuerte hartzen deunen, dena erre bezala iten da, eta ez dugu gustu hartzen ordu nolako foa on bat, ordaindu ondoren, bere lana izan duna inondoren, pena da, ozpin batekin dena ondatzea. Hori pentsatzen egongo dia, gure gaurko errezeta aurkeztu denean. Egia da, foa onjoekin oso ondo eskontzen duela, eta esango dute batzu, eta bexamel bat bota berdi bainetik, bueno, bexamel finju bat, eta gero bai, ur hori utzi duan aurroin joena, hori hona botako. Baina kasu hontan ez da azidoa, ozpine bai da azidoa, ez, baina bueno. Eta hau ulertzen batzuk gurina jartzen dute jaione. Bai. Gurinakin zer? Ni naiz, gurina fuari, ez da gizaitik, ze berez krematxua, gantzakin, hori da, eta berez ja, nahiko krematxua bada, ez? Ba, ez dakit. Zengo du, hor bitu. Norbaitek hori zeatik, gurina zeatik, bai zeatik ez, kultura izangoa, ez hori bakarrik, asko zeon, ez, hori gurina eta foa asko eta maiz nun Frantzian, eta nundi dator hori, handik, orduan, igual horti da. Alare zigorrek esan dakoa, zuek baldin badakizuen, hori bidali behar du, Txuriena bildua, eite.eus. Idatzi eta konta iguzue, bai jatorria eta bai gustoko duzuen hori. Gustoko duna da, gure zuzendari jaunak, foa oso gustokoa dauke baino, ez jateko bakarrik, grazi itxeio. Zatek itxeion grazia idazten da, foa nola idazten da, F-O-I-E. Foie. 3 bokal ditu, baino ahoskatzeko garaien, falta zizkion beste 2 bokaloekin ahoskatzen da, foa. Horre grazi itxeio. Bitxia da, bitxia da. Baino grazi itxea. Bai. Beti, eta inoiz, a ber, behin baino gehiagotan, ez, foa erabili izan duen txorienen, igual jartzen, egu beti gidoitxo bat ero prestatzen dugu, ez, eta hori askotan idazten dugu, baina ipatu ez dugu egiten ze, bueno, iruditzen zaigu gauzat, mundu guztia dakila da, eta beti izate zuzen dugu, baina foan ez duzu aipatu, hori da. Bueno, aipatu eta geratzen da. Aipatu eta gelditzen da, eta hori, honekin lotuta edo tiraka, komentatuko dugu olako umore, simplea esan edo azkarra, ez? Badela, existitzen dela onako umorea, baina umore azkarra hori ez da, izan da bapatekoa. Zer gutxikin bapatekoa, eta, gaur egun memeke hola daude. Eta euskeraz ere memek ere baditugu, memetza india hori gidatzen du nolako plataforma bat da. Eta, tarten, zuek ikustazuen gure zuzendari jaunan umorea nolakoa den, ekarri ditu irudi baten biltzen dien nolako umore azkarrak ditu. Honek grazi itxeio. Ez da txarra, ni gustatu zai, jaione. Honek grazi itxeio. Zeu esango zuen, zer da hoi? Up ingeleraz da zutik, ez? Ketchup zutik, down da, etzan da, orduan nola izango litzeke, ketchup down. Honek grazitxe gure zuzendariri. Eta honez esanik ez esan dit, hau etxea amangoet. Honek grazitxe selfie jana? Bai, hau zer da, virus bat. Mikroskopio azpin eta selfie inez, bere bururi, hoi esan dakoa. Gaur egun egia esan olako umorea gorakadan da, bapatekoa, azkarra, irudi baten dena esaten dena, eta egia esan sortzaiek, hauen atzen dauden sortzaiek, nik uste beraiek ere enmarkatzekoak diela, zeren eta, hor irudimena eta azkartasuna da gorena. Artistak. Guk hemen txerribodakin bukatu du, eta egia esan hau ikusita txerrigo da ematen duenek, eta oinin behar duguna ondo. Hartu gure espezia guztik, eta beldurgabe, beldurgabe da, beldurgabe bota behar dugu, dana, gainean botako dugu, eta hau normalian, botillatik egiten dugu, botilla hartu, eta ra horrela, ontzitan, bai, jartzeko hemen ontzitan dauket. Ate joka. Ai, hazin da. Loli. Vale, ointxe nator. Honi, utzi, jaiune, zeitxun, ez zein ezer. Gaina, berez honena da, hau onduta 12 ordu izatea, guk 12 ordu ez daukaguz gaur, baina,
3 minutu bai. Bai, 3. Loli zein, arratzaldeon? Kaixo, arratzaldeon, zigor. Zer polita dagoen gaur, ze karri guzu? Bueno, paskoloriak edo poinsettiak bezala ezagutzen ditugun landariak, ja gabonari begira martxan daude, motel. Bai, ez? Bueno, nik gure etxean ez ditugu jartzen, baina jendeako itxura padauka, ez? Apaitzeko etxean. Bai, eta oparitzeko ere bai, azkeneko egunetan, eta badakizu enpresako bazkari hoietan, eta bai, eta, bueno, politia da, errexea da. Baina goza, Loli, dena dia poinsettiak nik gorria ezagutzen du bakarri. Bai, denak poinsettiak dira. Egila da klasikoena edo betiko poinsettia gorri hori. Xuriak baita ere ja badituzte merkatuan urte batzuk. Gero, bueno, berrilla bezala dakago hau, erdi laranja salmoia den hau. Bai. Eta arroxak, bat ilunagoa, bat argilagoa, hoieri printzetiak deitzen dugu. Ez printzesa, prinzetia. Izen polita. Bai. Eta, bueno, ja martxan gaude. Hau jendia zida ja, ikusten duzu, ja eskatzen hasi diela? Bai, klasiko bat da, ja gabonak galdera, gutxienez bat itxian eutkitzeko, klasiko bat, bai. Bueno, baso ere badakizu, printzetiak, ero betiko klasiko handiak, eskatzen ja. Baukazu itxura izu jaione? Gabonetan olan etxia apaintziko, eta olan lora ezberdinak? Ze. Baina ez hor batzuta ikusi dien argazkiok bezala, arropan zestoa goraino eta goien izar baiarita, holako ikaz. Hori serio da? Hala, argazki batzuk horti badabiltze, pinun ordez, arropazikin egin hola montxo nahin da goien izarra. Eta jente horren nos garbitzeitxo arropak, ja armairura junda garbirik ez dagoenean, orduan? Errege ondoren. Bueno, sukaldean berrioz, jaioneko bekatara izkit, ja hori pasadira 15 minutu, listo euskagu, eta hauek gero esandako, izango da, raziotan jarri, bakoitza bere platerean, oinarrian, zabalik, gero, fua indaukagunean, xerra bat gainean, bexamela gainetik, gazta pixkatekin, eta gainerra, eta listo, eta gero ingo du, era tradizionale. Oin, hemen, esandakoa, patxarra, nahi dutzen guk, armainak erabili behar du, baina edozein, koñak, brandi bat, Armainak. Jaione, hau da azkenean, bitu, bada gabonetan osoikoa den errezeta bat, ez? Hau gabonetan da asko jaten da. Eta, bueno, zemat aldiz, gabonak urtean behin izaten dira, ez? Orduan, guazen, esaten dana, the house for the window. Bai, hau da, etxea lehiotik. Hori da. Eta, gero, xerez ardo bat, pixkatolan, ezer, gutxi, hau gutxi. Tak. Zeiten dugu goin. Ikusten da, eta egia esan holan da, esango dugu, ze txura daukan horrek, eskasa, berriro, muntatuko dugu gibela, hemen gainean jarriko dugu, hau, urbilduko dugu nantxa. Zirugia. Estetikoa, beharko dugu honek, ze egia esan, horrela ikusita, ez da, oso goxua, txura bintzat, erra ez daukaten, normalen begitatik espada sartzen bakizu zerbait, baina gero, platerean ja ikusten duzunean, ikusiko zuen nola behatzen den, betiko olako fua blok bat. Oin, hemen, ateatako zikin guztiak garbitu da. Eta etxean ez badaukazu olako onena izango zen utzean enbasatzea. Ez badaukazu olako zerbait enbasatzekoa, kontutan izan gero hau Maria bainoa sartuko dula. Einalda baita horrelako isosteko poltza batean sartu, itxi, eta horiek azkenean labea gero 60 gradutan jarri behar du. Ez dugu 100 piku gradutan jarri behar. Orduan berdin zaigu, ez dugu temperatura handirik eman behar. Ez da erreko plastiko, ez da erreko, ez ezer, lasai egon. Baina holako batean egin. Baina, kontutan izan kozinatzeko edo erabilera hori izateko, ez? Hori da, bai. Saltzen dituzte gaur egun plastiko bereziak, direla kozinatzeko erabiltzen direnak. Hau, batzeko ere. Baina, hala ere, esan dako, 60 gradutan jarri behar dugu. Ez du gehiago emango hori. Ez du gehiago emango. Orain, moztuko du dizkio lan punta pixkat hemen. Jak. Eta hau. Olako. Olako poltza batean sartu. Eta hori bai, ez diogu haize guztia, badaukate olako gailuek izaten dute presio ezberdinak. Dena haize guztiak entzeko,
ero pixka bat kentzeko bakarrik. Ez du nahi hau zapal-zapal inda geratzea. Orduan, gurea dauka presioa, 0,8 bar, ero 0,4. 0,4 kenduko iziot, bale? Holan jarri, hemen sartu, hemen ikusteko danak. Hori da, bai, Mercedes. Mercedes, bestela norbaiti emango jo lumbago batek. Itxi, ondo, hemen garrantzitsu izaten da, inungo toles dudelari gero ez geratzea, ze bestela ez da ondo izten. Aizu, txistea zea gogoratu dezakegu, zubakizo ari tokatu zitzaien, lumbago jo. Bai. Eta ze medikutan baita, eta ze esan dizu eta, lunkenduko editela, baino bago... Ostra, jaione. Hola ez da. Hori nuen ezautzen, ni? Ezagune da, ba. Lumbagokin hau, eta lunkenduko izu, baino bago... Ez da osein, ez urekin bagokin, ez? Bueno, gure foa, listo daukagu, esan dakoa, labea, 60 gradutan, eta bauxek, Maria bainuan, gutxi gora, 75 minutu behar ditu honek. Hor, izaten da, ez da inoiz pasatu behar, hor termometroakin da inezkero, eta 13 gradu hartzen dituenean barrenean, hori izaten da normalean, puntua ateratzekoa. Orduan termometro bat izan ezkero, eta horre jentik ez da, orduan zetako enbasatu duzuta. Bueno, egia da, hemen gainean sartuko diot, eta urakin ez dut estaliko. Ia dana estalita jungo da urekin. Eta nik gaina horrela egiten duenen jendea zego, horren beste denbora labean. Bai, horren beste denbora, baina oso temperatura basuan. Eta gero badago beste bat egiten dutela terrinan, eta egiten dute 110 gradutara, ez da gitzen bat, Larogei minutu ero, hori jala kuit, hori ez da mi kuit, hori ondo egozita. Hori azaldu behar da. Foarrasak 3 adiera edo ditu, baldineta nola prestatu den. Bat da mi kuit, gaur zigorrekin goduna erdi egozita dela. Zeren nik esan nion, hori da, pausoka edo la, emeki gozo-gozo eta ez. Erdi, mi kuit da, erdi egozita, kuit da. Osotara egozita eta gero dau kru. Foarras kru, hori da gordine. Bai. Ba, hau da, mikuit. Eta berez, ustut, horre gukiten duguna, eta 13 gradu hartzen dituenan barruan, baina beste daten, da, 67 inoiz ez da pasatu behar, beste hortan. Eta esate dizuet, daude, hainbat eta hainbat, nik uste dut, juten bazate hor landa aldera, horre bakoitza bere daukat, hori politia da, azkenean ezberdina dira, eta nik, esan testuran bakarrik jana abaritzen dira batzu direla gordinagoak, baina bai horrek kontu zibili behar die, oskaiun eta beti gorde behar die, eta daukatenen kaduzidadia niko motza izaten da. Bueno, hau jaso, eta ingo dena da, bexamela, berotu ingo du. Zegero azkenean, esan dakoa, hau jartzen badiot, hotza horren gainean, eta ero labian golpeat, ero sopleteakin bakarrekin behar badugu, hori kozinatuta dago, ura kozinatuta dago, hau bintzat beroa atara beharko du. Orduan, lapiko batean jarri, eta ingo diona, hemengo ur pixkat, zerbait gatu da? Txaltxa, aitortu behatzu hor lolikin zinelan idaztatu diotela, Erra daude, oso goixoa daude. Zenbatuta, zeluen jaione. Bueno, perretxiko zalea ban naiz, biltzeko agian ez, baino jateko bai, oso. Ostra, Euskal Herrin, orduan, zalea... Bia, Albertok esaten do bera, zer, jaso edo jan. Ni janlea eta beti esate diate galdera askotan idean, zu mendiri hiltzen zen guztikin perretxiko eta jasoko ditu, eta... Zero. Zautze gainean, ibiltzen aizenean, 3 ezagutzen ditut. Eta horiek 3 biltzen ditut, eta besteanak ez da ikutu ere, ikusi pila bat. Baina beti ez duda horrek izan, eta batzuk itxura ona dugu desatuzu, hau jangarri eta da, ero baina. Bueno, egia esan gaur egun perretxiko zale izatea pixkat horrea murriztu da, ez? Egia esan, geroz eta perretxiko zale gehiago daude, gaur egungo teknologi esker, GPS-ekin eta gehiago edo muitzu zaitezkelako, errutigo joan eta inungo bazter guzitan ibili. Baina gero dau ezagutzana. Hori gaur egungo perretxiko zalea, sasi perretxiko zalea dela esan liteke, ezagutza falta horrengatik. Eta, hemen mirarik esan digunak grazie egiten do, pedigri. Ontxo tartene pedigria bilatzen dela. Hau da, ontxo beltza eta gehienez gibel urdina edo bilatzen dela. Horre badela. Jendia onenera doa, onenan bila. Bai, hor, gehien ontxo beltza. Nik uste... Hor, gure kuadriakoa saoneko saleak dira,
Eta nik ikusi duan bereziena onjo saleen munduan, dago, ez da egite, Esloveniako, Italiako APP bat. Aiba. Eta da jolas bat. Bai, esan izan dut. Eta jolas hortan, agertzen zaizu hori, hola, pagadi bat batean, eta aurkitu behar dituzun nun dauden onjoak, eta egia da, nik ez dagoat ez eta hartzen nuen Holanda. Ez dago bat bez. Baina hori ezin da jan. Hori ezin da jan da. Baina da begia egiteko. Eta egia da, zu jote zenean perretxiko sale batekin, ez da, han bat dau, han lau, han bi, han iru, eta zu. Nun? Entrenatzeko? Bueno. Begia itxeko. Eta egia da, neko harriako utzin aplikazio hori bedaiek ezagutu gabe, oza, batek onjotan hiltzea, ezagutu gabe hartuta, bai, hemen bat, hemen besteat, eta hemen besteat. Eta gero berak esateizu, asmatu duzun, ero ez. Eta denak asmatzen zituen, nik genuen bat ikusten nuen asko jota. Bat, ero ez da egit, ez da bat ere. Bueno. Baina, begia iteko, Eta hori, ostotartenan, horbeltarten da ez da izan da. Hor bat, beste da, bitxio, hortan txarra. Bueno, egia esan, Zortez Euskal Herrin mikologiak bere indarra eta bere ardatza izan du. Eta mikologia ere esaten zaio mizetologia, eta hori da ondjoen, esan genezake, ondjoak aztertzen ditu nolako zientzia bat. Hemen Euskal Herrin parke bat badaukegu, Ultzamako mikologia parkea, ezagunenetakoa da, eta hau Ultzamako udaletxek bideratutako ekimen bat da gehien bat olako baiarako edo bertako perretxiko bilketa erregulatzeko. Helburu nagusi zein den baliabide honen kontserbazioa. Zergatik, Ultzaman 858 onddo espezie desberdin aipatu izan dira, eta hauek hartu behar du kontzientzia guztiz ondare mikologiko bat dela, eta hori zaindu beharra dela. Hortarako, bertako honako parke hontan ematen die baimenak, bai egunekoak edo bai asteburukoak, eta horrela, pixkat ingurumen hori edo zaintzeko bidea ematen zaio. Ez hori bakarrik, webgunen ere, hainbat eta hainbat albiste zintzilikatzen ditu eta Euskal Herrin mikologian inguruko jardunaldik nun izango dien eta noiz izango dien ere bai. Beraz? Bai, eta... Aukera bat. Bai, eta interesgarri eta tokie, zolarri da, baina hori handago kontrol bat eta gehieneko bat dago, ez da perretx onjoak ez da izema bildu aldituzu asko jota egunean, eta... Hori da, kontrolatuta. Bai, hemen ikusi izan da, askotan batzu, arrasatu iten dutela, eta... Ez, eta gero horre ekipamentu bat edo eramaten da, ez? Gaur egun, otzara, hemen bilatu deuna otzaratik aparte, honekin harri eta zur gelditu naiz. Gaur egun ontxok biltzeko motxila berezik existitzen dira. Motxilaok antza azpin sare bat daukie, irekie, non esporak edo erortzeko gaitasun hori edo uzten du. Eta hor duen zuzezo, jaso onjoak jaso eta ala ere zoazkuten zara, eta ero... Hauek esaterako gomendagarrikoak die edukiera gehiago daukielako, bai? Azteko hori. Ez dijoazte zapalduta, apotronatuta esaten dena, bai? Aske malgu dijoazte. Eta oso garrantzitsue da, olako otzara edo otarretan, txapela gora daukiela eta, hanka bera daukiela jartzea berez, espora hoik, beruntz, zabaltzeko. Ere iten, hori da. Eta gero labanak. Labanak ere gaur egun berezi daude, eta esan nola xibaritak dienak eta hauetara jotzegu. Ze nolako labanak dien, esan genezake koska dauzkinak. Olako koska batzuk izaten ditu eta koskaok die lokatzak eta loia edo olako xaborrik entzeko eta are gehiago puntan edo atzekalden eukitzen du olako zepillo edo olako hiletxo batzuk. Esan dakoa. Zertarako den garrantzitsu hau, han bertan uzteko esporaik. Bale, oso ongi, bidean zoazela askatzen zoaz, baino bertan utziz gero bere habitatean berriz jaiotzen uztez. Eta hurren gurdien gaina, ze hori da, perretxiko saleen gaina sekretutakoa, sekula ez du dekondatzen, nundik ibiltzen diren, eta beti toki berdinetara bueltatzen dira. Hor bat zegoen bat oso ezaguna, hanboto inguruen, eta hanboto txiki, ez da inola ez. Baina ez esan nun. Baina eske tipoa, ateatzen zen, eta jende atzetik, eta dena despistatu egiten zituen. Osa, galdu egiten zituen, bere atzetik ateatzen zen jendea, eta honek hartu, eta iskutatu, eta gero despistatu egiten zituen, da, la ostra esan tipua. Jo, gaixoa, geharra sufrituko zituen, goiz esango zen, oaini berri zementzeudekok. Arrapatuko zikanei. En fin, onjo kontu alde batera utzi, eta lore zaintza kontuke... Bai. Bai, venga, guazen berri hor, loligan.
Bueno, gure errezeta erdi bukatuta, eta hemen hau berriro zurekin, eta, bueno, nik uste dut egin inbardan kaldera, zaintza aldetik, eta, ze hauek, normalean ohikoa nik ez da izaten den hartu, eta gauena pasata ero, bota. Bai, baina ondo irauten dute urte guztia egila da, A ber, gauza da, poinsettiak ez du hotzak pasa nahi, baina ez du hotzik nahi, ez da urar ez du hotza nahi. Orduan, etxian ureztatzeko momentuan, urapela pixkat naztu, urepela bota, hastian bitan edo horrela. Ez gehiagi, baina bai bi alditan. Eta besterikan, betikoa ongarri pixka bat, eta, egila da, gero urtian zehar, landaria bizi baldin bada etxe barruan, bere koloria galdu egiten du. Benetan, konturatzen baldin bazera, ez da loria, baizik eta ostuak gorriz edo txuriz, orduan urtian zehartza gertatzen da, eguna luzatu ala, martxua pirila aldera, berdia bihurtzen da berriro, landaria. Eta gero urtiaren bukaeran, iraietik aurrera, eguna mozten di joan bezala, berez, ez luka argitan egon behar, zeti bestela ez du kolori hartzen. Orduan behar du, eguneko argila ordu horiek, baina iluntzen duenean, ilunetan, eta argitzen duenean eguna, argitan. Zer gertatzen da etxetan, iluntzen denean argila piztu egiten dugu, eta orduan koloria ez du hartzen. Hauek, nik Kanarietan da niko ibilitzen hau, hauek handiak egiten dira, nik ganeko zitzea kaldean hola handia. Kanarietan egila da arbustuak daude. Metro 10, metro 20 hartzen dute. Bai. Oso erreixa da gainera. Bueno, ikusten duzue, lore zaintza, ero baratza, ero olako kontu gustatzen bazaizkizue guri beste, hemen daukazu Aduna Garden, eta Lolita bere lantalde bikaina, edo zertarako, hor dauzkazue erosteko danetik, lore zaintza munduarekin, eta apaintzeko tokiak eta baita, eta gerturatu, bai Hondarribira, bai Gasteizera, edo Adunara. Adunara, bertara. Eta bestela, deitu, 943, 03550 deitzen duzue, eta, norbaitek hartuko zaitue, edo zein dudatarako, eta hoena bertara gerturatzea. Izango izu sorpresa txiki bat. Eskatu diot Albertori, baimena gure etxera tortzeko hemendik egun batzuetara, ikusteko gure poinsettia guztiak. Ona! Entzuzu merizkurrena? Bai. Adunara, guazela bisita? Guazela ez. Zoia zela. Ekarriko diazun niri olako... Puntsetia? Puntsetia batzuk. Noski. Zeratik atea bezitzen surfinia batzuk? Zer dira surfinia? Surfiniak die bestelakoak, udagirokoak eta, pixka. Horre, buru, gara, izen hori politxak, aurratu indugu, lanak, hemen daukazue, gure foa. Eta ikuste duzu moduan, hau gaineko hau dana koipea da, eta koipea hau gero sukaldean asko erabiltzen da, konfitatzeko. Honekin konfitatu aldugu, beste jakin bat ero prestatzeko, oso goxua eraltzea, hau erabili alda, koipea hau gero kenduko diogu, baina hemen geratzen da ikusten zuek gerusatxo bat, eta bestea gure gibela eindakoa. Zein dugu orain? Esan dakoa, onjoak jarriko ditut hemen holan platerean, bi plater, jaten geratuko da. Hiru plater. Eta, hori gero ingo. Gero, bexamel xerra bat takotxo bat jarriko dio hemen, eta bexamel pixkat, gazta, eta gainarretzen sartuko. Ogia sartu duzu. Bai, listo. Eta listo. Eta ez dauka beste zer. Hori bai, labana, zorrotza, garrantzitsua, oso zorrotza, nun, hemen lehen ura berotzen jarri dut. Jak, hemen sartuko dut. Eta trapu bat, ez? Bero utziko dut. Jak, gero horako, gero, fin ikusiko zuen ondo moztukoen. Baina, garrantzitsua, zorrotza. Bai, badakin duen dizazten. Egizan azken bolada honetan zorroztaiek edo izaten ziren lehen gaur egun ez die hanbesten zuten edo ezagit nik faltan botatzen ditut egizan. Zeren eta etxene zorrozteko lako aparatuk edo eskasin edo ez dakizuen etxetan izaten duzuen no ez. Zuk adibidez zigor? Etxen zorroztai arria. Nik arria eta gero egunero beti pasatzen du, txirak hartuta, ez. Hori egunero. Baina zorroztarria, normalean oin bi asterik, behin ero pasatzen dut, eta hartu da, ra pazientzi pixatekin, bustita ondoa, eta hor garrantzitsua da anguloa, betu hor, legunian batekin hitz egiten da, handiak iningo dut hobeto ikusteko. Ez, baina egia da, nik, betu hor, badaude den datzu zorrozten dutena, baina nien eiz guztu ateatzen, segia da, ateatzen zen handik, eta oso ondo mozten dute laban horiek. Baina gero zeitunkan mozten dira. Eta da, egiten dutelako oso holan jartzen dute labana. Jarri behar da etzan hau. Garrantzitsua da,
etzan hau jarri eta pazientzia. Hori da, gutxi gora bera 15 gradu. Hogei marrez, 10-15 gradu. Horre, ez da, nik ja pegi ziten, baina da, hori, gutxi gora altura hemendik, gutxi gora. Hartu, alde bat, bestea, eta listo. Bueno, ez dakit, hoxe. Olako harrik edo bestela segarri ere deitzen zaio. Eta labanak, bai, zorroztuta izan behar dien. Mingaine baino, hobe da labana zorrotza izatea. Zukaldean gauza arriskutsu bat badao, hori da laban bat, kamutxa. Hori da. Indarra pila bat ingo diozu, eta behar duena ez du moztuko, baina zuen atzamarra seguro moztuko duela. Eta kontu zibili behar da horrekin. Bikain, zorrotzetik joan da, esan bezala, mingain zorrotza edo zer den edo badakigu, ez? Mingain zorrotzak normalen izaten die, esan genezake, pentsatzen duena edo adierazten duela edozin modutara. Ez mineiteko intentzioakin, baizik eta, beraiena espresatzeko modu hori daz. Hola, bapaten eta zorrotzen. Bestela, mingain gaiztoa, mingain gaiztoa ja mineitea joaten dena izan hori da, eta, gero mingain luzea ere esaten zaio, eskapatzen zaio hori, adibidez lehen, neri gauzek aurreatze hortan, ez zeuste hortan, eskapatu dintzait, egia esan, eta lehen mingain luze izan naiz. Mingain luze, ere bai, hemen mi luze, gogoratuko duzu ETV-en ekoiztu zen olako programa hori da. Gaur programa honi gora zarre egiteko momenturik onena da Euskararen eguna dela ikusirik jakinik eta hau arnasturik. Gogoratuko duzuenez, bertan hieroglifikoak eta beste hainbat olako jokoengatik, euskarazko hitz ugari ikasi genituen, mai joko gisa edo mai jolas gisa ere atera zuten programatik aparte, eta helburu nagusia hoixe zen. Euskaraz ikastea, divertituz, jolasen bidez, eta uste 2006-tik 2011 arte edo 7 urtez behintzat irauntzun programa. Guk hartu gendun parte egin zuten olako berezi bat gabonen batzuetan ustut olako pixata celebrityak ero esan dezagun eramanez. Eta hartu gendun parte eta han tramparik ez zaun, nik usaten nuen, erantzunak eta esango izki dut eta. Ez. Nada. Antxe, txak. Eta, polita, esperientzi polita benetan, eta programa, Kiki Amonarri bezalako artista bat tartean egon da. Eta Iaski Serrano. Azken finean, joko handi ematen zen. Gaur egun badaude, olako bestelako, olako mai jolas batzuk ere, euskaraz ikasi nahi baldin bada, eta, hementxe dauket, aipatuko dut, ointxen, zein den hau, segundu txiki bat. Holaxe, bere horretan, ointxen, itz jarioa. Mi luze jokoa existitzen da eta hitz jarioa ere bai. Ni zigor zure baimenaki. Baina esalga, lehenengo bakarrik jakiteko nola dagoen. Ogia jaionet. Txompiskat. Labean dokezula eta lehen, gogoratzenaz esan dozula, eta gehiegi eitea betzaigu komeni ez da izer. Hemen ikusten duzu, fua pixka bat, eta hoxe, besamela ezer, gainetik holan geruzatxo fin bat, eta gogoratu honi bota dio dela, onjoen ura eta esne gain pixka bat. Eta ero mailan izango dena da, biak jango ditugu. Bat jango du hau, eta ero era tradizionalean baita. Atzaparrakin? Nahi zunak, hor nien izatea. Eta gazta pixka bat. Eta kombinazio bere, ikusiko duzue. Harrigarri da, Hola, zatuzu. Ezkonduko luke, berehala ikusiko dugu, ez? Untxa, jakingo du. Hobena jakiteko probatzea da. Orduan, hau, labera baina hoxe, Gainekoa gorritu arte, eta gero, maira. Fuagras gainerrea ondo gainean dastatzera. Hau zer da? Udazkena. Egu berrik. Erromeroa. Onjoak fuarekin bien. Zer hartu zuen etorri baino lehena? Hori ez dizugu kontatuko. Aber zer iruditzen zaizuen. Kombinazioia.
Itxura bintzat, erra dauka, eta nahi duzu apuntatu. Zer jaione? Goxoa. Berezia. Eta onjoa be foakin, nasketa proboso? Bai, gauze da hemen, lau testura bintzat nabari diela. Eta garunak behar dula denbora, hoi dena prozesatzeko. Ontxok testura badauke, foak beste bat, bexamela beste bat, eta gaztak beste bat. Nire lehen guzuak hau egiten zuen, onjoakin, tomatea, plantxan, gero foa eta gero onjoa gainea. Eta bikaina eratzen zen. Eta hau beri hau, bexamela testan nabaritzen da, krematxua geratzen da, baina... Eta bueno... Eta gero klasiko handi bat. Bai, teoria praktikan jartze aldea. Hori da. Tak. Tak. Tak, betxo. Hola. A ver. Barkatu, repit. Tak, tak, tak. Nire hengo foa nahi nuen bakarrik. Bai. Eta oin zahar da guztia. Ona, eskerrik asko zigor. Oso ona, benetan. Bueno, astea bukatzeko... Bai. Eta egu berri giroa ere hementxen iskinen daukegula. Bai. Ez bakarri gure errezetai esker, baita lolin ekarpenei esker, egu berri giroko lorei esker. Eta, bueno, laizter hemen ere aldatu beharko dugu, ez? Sorpresa izango da. Baina, bueno, aste buru dator. Deskantzatu, pila kargatu. Astelenean, txurienera. Txok ere bai, ez aztu. Besan. Buxu bat, eskerrik asko loli. Eskerrik asko zuei, oso goxua. Eskerrik asko.